Interseksionalitatea lantzeko guk antolakuntzan ibili garenean 3 gai desberdinak genituen jorratu. Hizkuntzaren bai horregon zan bai gainean, nola landu, sartu, ez sartu, edo eztabaidatxo bat bai eduki genuen, eztabaida, hausnarketa edo zalantza. Eta, Katalunian bai ikusi dugu, arazo bat badala hori edo gai bat landu beharrekoa. Denbora gata aurrera ingo dugu. Gonbidatu genitun gaurko mahai ingurako, Sosarrasek irautik Itziar Gorosti dator, Emuna Auka elkartetik Leire, Murgialdai, eta Irukilarrosatik Ibai. Aurkezpentsu bat egingo dut, eta beraiek, aurkezpen oso motza, eta gero beraiek bakoitzak 10 minutu ukiko ditu hasiera baten, beraientzako edo beraien lanketan interseksionalitatea nola ikusten duten edo azaltzeko apur bat, bai. Sosarrasek egetik dator Itziar Gorostidi, gizarte hezkuntzan diplomatua da, hezkuntza eta immigrazioan posgradua duena, eta pedagogia terapeutikoan masterra du. Sosarrasek egian Gipuzkoako hezkuntza saileko arduradora 2022tik onuntz. Eta, 10 minutuko tartea, bat zeure gura aurkeztu, elkartearen eginkizunak, eta, interseksionalitatea bera nola ikusten duzuen, nola orokorrean, bai? Kaixo, sos arrazakeria da sos, SOS, zakit hori ikusten duzu, baina norbaiteko horrenka sartu bat. Eta hori gugera elkarte bat, Gipuzkoa mailan hartatzen duguna, 1993-an, 30 urte baino gehiago daramatzagu, eta helburua, beti izan da diskriminazio bai azalaren kolore, jatorri, etnizidade eta barretikan gatik datozen diskriminazio guztien aurkako borroka. Ez pixkat, hortarako proiektu ezberdinak garatzen ditugu, oso ezaguna eta pixkat hasieratik jorratzen duguna gure sail handienetako bat da juridikoa, eta horre bai, Mariak esaten zuen hildoan, hor, lei de extranjeria hori tramitatzen laguntzen dugu, abokatu ezberdinak ditugu, Gipuzkoa mailan, eta horre ere diskriminazio ezberdinak ikusten ditugu, eta hortikan interseksionalitatean ere asko lantzen dugu. Eta gero gaur pixkat, kontestu honetan kokatzeko gehiago lantzen duguna behar bada, dira 2 sail ezberdin dauzkagunak, bat mentoretza proiektuak, Urretxindorra eta Izan Harrera bi proiektu dauzkagu, mentoretza, gizarte mentoretza, gizarteratze prozesuak bermatzen dituzten erramenta bat bezala erabiltzen dugu, eta hor Urretxindorra proiektuan bai dauzkagu, gaztetxoekin egiten dugu, jatorri atzerrian duten gaztetxoekin, eta hortikan ere bai, beti guk interseksionalitatea oso ahoan daukagu beti, egiten ditugun tailer eta prestakuntza guztietan gure voluntarioekin eta egiten dugu gauzekin. Eta gero konkretuki, ni hori hezkuntza sailean ere banago, hezkuntza sailetik nator, eta hori egiten dugu edukazion antirrazista, gero ere tailerrean egingo duguna, kasi hezkuntza sistema guztiari. Batzutan HH-en egon gaitezke, beste batzutan unibertsitatean, eta batzutan teknikoekin ere egiten dugu, abenduan egingo dugu partaidetzarekin ere tailer ezberdinak, eta horren barruan, interseksionalitatea, interkulturalitatea, bi horiek uztartu eta pixkatitze egin, ikuspuntu guzti hauek nola ikusten ditugun, eta eztabaidak eta autokritika sortuarazi hitz egiten dugun guztiekin gure eguneroko gauza bada. Nola pixkat horretan funtzionatzen dugun. Eta nire lankide badago hemen, Silvana gero lagunduko didala tailerrean, eta bai komentatzen genuen aurrek urtean, eta nik uste interesgarria dela, japur un poco aterrizara, interseksionalitatea nola landu dugu gazteekin, eta jornada honetan kokatzeko, bai daramagu urte pare bat, IAP batekin, Investigación Acción Participativa batekin, deitzen dela, eta zu nongoa zara, eta pixkat egon gera, duela 2 urte, dokumental bat egin dugu, egin genuen hemen eta han deitzen dana, eta aztertzen du hemen jaio edo hemendikan oso txiki etorri diren, baina beraien fenotipoagatikan kanpokoak irakurriak diren gazteen esperientzien inguruan.
Ez, dokumental hori ordu laurdeneko gauza bada, 5 esperientzia ezberdin dira, oraindik ez daukagu editatua, porque egin zizkigutenak nahi izan dute konkurso ezberdinetara eta hola presentatu, orduan oraindik ezin da tiene que estar inedito, holako gauzetako, baina gure intentzioa da publikatzea eta web horrian egotea, eta oso interesgarria da, dira 5 esperientzia gazteenak, eta bizkat non kokatzen diren, ez, beraien egunerokotasunean, nola bizi duten, hori beraiek hemengoak sentitzen direla, hemen dazkatela lagunak, bakarrikan hemen bizi izan dira, gizarteratu dira, baina kanpokoak irakurriak dira, ez? Eta beraien ardatzetan beste danak esaten die ez direla hemengoak. Eta hor sentitzen dituzten, hori ez, beraiekide izateko pertzepzio hori askotan, nola aldatzen doan, eta gero hortikan aurrek urtean egin genuen IAP bat, pentsatzen, 5 esperientzia dira, baina guazen ikustea hau benetan nola dagon gure gizartean, ez? Hau ematen da, ze estereotipo aurreritzia aurkituen dituzten, eta sobretu nahi genuen ikusi horri nola egiten dioten aurre. Ze estrategiak dituzten guzti honi nola kudeatzen duten beraien egunerokotasunean. Eta egia esan oso urte interesgarria izan da, ongea herri txikitan, Donostin ikastolekin egin dugu gehien bat, udaleko hemen Donostiko udalekoekin hasi ginen udan, baina gero ikastola ezberdinkin egon gera, eta hori, izan dira taldeak 14-15 urtetik pixka gora unibertsitatera, eta hori, bilatu ditugu, baina perfil ezberdinen ikuspuntuak, ez? Hori, herri txikietan, behar bada migrazio dibertsitatea gutxiago ikusten dena geletan nola ikusten zuten, beste periferiako auzoetako ikastetxe publikoetan, hor askoz dibertsitate gehiago ikusten duzu, kolektibo diana, ez, duela bizi guztia o txikitatik etorritako gazteak nola ikusten dute guzti hau, etorri berriak nola ikusten dute, izan dira. Eta urte honetan egin ditugun eztabaida guztiak motz geratu zaizkigu. Osea, galdetzen diezu gazteei guzti honen inguruan nola ikusten dute, eta igual ez dakite teoria, ez dakite, ez, intersekzionalidadea zer dan, hasieran pixkat esplikatu behar dezu, baina beak esaten du narira, ez, baina hasi eta galdetzen, eztabaida guztiak motz geratu zaizkigu. Asko da zezkaten esateko, gai guzti hauen inguruan. Eta hitz egiten genuen, eta pena bat ez genuen herramienta hori ezagutzen, baina izango zen diagnostiko bat egin genuen honekin, baina diagnostiko hori konpletatzeko relief map horietako bat eskatu izan bagenu, izango zen. Behar bada hurrengoako horutziko dugu, ez, eta pentsatuko dugu. Baina eta ja bukatzeko, porque seguro 10 minutuak janditu dela, guk ikusten dutugu, intersekzionalidadea guk ikusten duguneran da, ulertzen duguna, eta nik uste dut beak, Mariak esan duenakin oso uztartuta dagoela, da, intersekzionalidadeak ez du lakentzen badaudela zapalkuntzak bakarrik, zapalkuntzak ematen dira, eta ez, baina nahi du ikasi da, zapalkuntza ezberdinak erlazionatzen diren enean, nola aldatzen duen pertsonaren bizipena eta diskriminazioa. Hori bai izan daitekela individuala. Ez eta beti ikusten dugu, o planteatzen duguna, da arloka, eta oso instituzionala da, zueke bai, esan duzu, berdintasun teknikaria, inmigrazio teknikaria, eta ematen du, como que meloi ezberdinak dira, eta bakoitzak bere ikuspegitik lantzen ditu gaur egungo diskriminazioak, eta intersekzionalidadeak planteatzen duna da, esa idea de hilar más fino, ez? Askotan guzti horrek nola interrelazionatzen da pertsona bat konkretuan ez duela berdina izan behar ni eta zu eta behar bada talde ezberdinak. Eta pixkat guk hortik lantzen dugu eta hola ikusten dugu intersekzionalidadea. Bale, eskerrik asko Itziar. Bigarren tokian, Emunaukatik Leire Murgialdai, bera da psikologa transfeminista, osasun emozionala eta alduntze tailerrak lantzea da bere lanaren helburu eginkizuna eta funtsa. Eta baita da ezinkabituko kidea. Euskal Herrian lodiaktivismoan lanketan dabiltzan talde feminista. Galdera bardina, intersekzionalitatearen kontzeptua, gazteenkan apur bat nola bizi duzuen zuek edo nola ikusten duzuen. Beste 10 minutu bai? Bueno, egunon,
urduri nago, lotxatuta, eta lodia naiz, eta ez dira kontzeptu isolatuak. Eta horrekin hasi nahi nuen, ze uste dut garrantzitsua dela, eta adibide oso konkretu bat dela, loditasunak nola gorpuzten ditugun pertsona batzuk, loditasuna nola gorpuzten dugun, barkatu. Asko kostatzen da ikustea, zapalkuntza hau, baina feminismoari esker eta batez ere beste lodi batzuekin elkarteari esker ikusten goaz, nun gertatzen zaizkigun horrelako zapalkuntzak. Definiziora joan da edo lodifobia definitzen du Magda Piñeirok lodiak lodi izate hutsagatik sufritzen dugun zapalkuntza bezala, baina uste dut pixka bat zabalago ulertzearren eta gainera baduela konplexutasun puntu bat hau ulertze hutsak zer da lodia, ez da kontzeptu pixka bat subjektiboa izan daiteke, esan dezakegu lodia ez dela sentimendu bat, ni enaiz lodi sentitzen. Ez zapalkuntza sistema baten barruan gertatzen den zerbait da. Beraz, horrek ja gorputz batzuk kokatzen ditu inork nahi ez duen edo etengabe ekiditen dugun hori horren lekuan, ez? Batzuk bagaude marra horretan, nun mundu guztiak nahi ez duen leku horretan. Eta intersekzionalitatearen gurpilean, bilatzen eta bilatzen, hainbat eredu eta hainbat autore ezberdinen gurpiletan bilatzen, kosta egin zait pila bat lodifobia edo argaltasun eta loditasunaren arteko zapalkuntza horri erreferentzia egiten dion gurpileik aurkitzea. Eta uste dut ez dela kasualitatea eta ekarri egin nahi nuen hau ere bai. Bizpahirutan ikusi dut, azken urteetako batzuetan, baina, uste dut importantea zela ere bai ikustea, kanon estetikoak ez daudela intersekzionalitate horretan kontuan harturik. Eskerrik asko ze Mariak ekarri egin du adibidez, ezta? Beraiei ere kosta zaiela aurkitzea referentziak eta sartu duten aldagai berrietako bat izan dela. Beraz, uste dut, hasi garela hau ere kontuan hartzen, baina, pixkanaka garatzen doan zerbait dela uste dut. Bai argitu nahi nuen, barkatu. Hori, lodifobiak esaten nuela, como zaila dela pixka bat lodia zer den azaltze hori, eta uste dut importanteena dela, naiz eta gorputz guztiek sufritu aldugun lodifobia zapalkuntza bezala, indarkeria gorputz lodiengan zentratzen dela. Eskerrik asko Leire. Badakit ez dela erretza, gainera hitzaldiaren ondoren hemen derrepente aldaketa guztia hau epinpa, baina, eingo dago. Eskerrik asko. Orain Ibai Fresnedoren txanda da, berau Irukil Arrosatik dator, kooperatibako kidea da, ibilbide profesionalean pedagogia feministak, sexu hezkuntza, indarkeria matxistaren prebentzioa, dinamizazio soziopolitikoa eta hezkuntza herritarra izan dira mugarri nagusiak, bere ibilbidean. Aktivista transfeminista ere bada eta tarteka hedabideetan eta kulturgintzan kolaboratzen du. Eta, gure jardunalietan bai, ez da lehenengo aldia zatozela eta. Ibai, 10 minutu hori, kontzeptu horiek apur bat, zeuek zelan ikusten duzuen interseksionalitatea eta gazteekin egiten duzuen lanketa honetan. Egunen denei, urduri nago ere bai, normala da, ez? Gainera, ez zaituztego ikusten, oso arraroa da, ze fokoak daude guri hola enfokatuta, eta Marian tankerara ez dugu ezer ikusten, ez? Eta gaina oso ezki egin delo, ez dakit nolatan goiz ernatzeaz den intersekzioan parte, edo ardartu bat. En fin, eskerrak ematea Donostiko udalari, Naiara eta Mireni, bereziki Idarri, erreferente ezataz gain bidelagun ere badelako, eta gaina oso maitakorra.
eta, bueno, plazera da, bai, itziar eta Lererekin konpartitzea, bereziki Lererekin, hemen aitortuko dizuet, berarekiko maitasuna. Eta, bueno, guk Iruki Larrosatik Lerek aipatu du, intersekzionalitatearen gorpila, gu hasi ginenean 2018an, elkarte bezala, gaur egun kooperatiba garela, hasi ginean justuki pixkat gure lanerako, eguneroko horretarako baliagarriak izango ziren tresnak sortzen eta batez ere euskaratzen, agertu da asko hizkuntzaren kontua guretzat ere importanta dako euskaraz lan egitea eta bizitzea eta maitatzea eta dena. Eta horregatik sortu genuen edo, sortu baino euskaratu genuen nolabait Patricia Hill Collinsen gurpila bera, ondela pilo bat urte, eta gure egunerokoan lan egiten dugu horrekin, Orduan, dira 10 minutu hauetan, zentratuko naiz batez ere, kontzeptuari buruz Mariak asko hitz egin dugu, orduan nik ekarri dizuet, niri dagokidan sexuanistasunari buruz hitz egitea, nahi dut zentratu pixkat, sexuanistasun horren, itxoin, lehenik eta baina argipen bat, eta igual gero sakonduko dut hortan, Berez, niri dagokit sexuanistasunari buruz hitz egitea, baina naturitz egitea LGTB errealitatei buruz. Nahiko nuke desberdin du, Iruki Larrosan aspalditik hasi ginelako nolabait, sexuanistasun hortatik, LGTB siglak pixkat aparte uzten, ze ematen du sexuanistasuna bakarri dela LGTB pertsonatek, eta sexuanistasuna oso anitza da, justuki, eta askotan erabiltzen dugu, alteritatetan edo arraroak diren horiek nolabait izendatzeko, Orduan nik LGTB errealitatez hitz egingo dut, eta orduan nahiko nuke pixkat, zapalkuntza, ardatz bakoitza edo bakoitzak nola eragiten duen LGTB errealitatetan. Jakinda ere, LGTB sigla horiek ere oso potoloak direla, edo oso errealitate anitzak direla. Orduan, batez ere adibide batzuk, adibidez, sexismoa edo nola horrek gazte trans edo ez-binarioen kasuan, hezkuntzan, edo osasun erakundetan ikusezintasuna eragiten dien, patologizazioa eragiten dien, nola gizarte bazterketa eta indarkeria bai eskolan zein familietan, jazarpenaren bitartez. Bestetik adibidez, edakagu generoaren ardatza edo generismoa bera nolabait eragiten duela ere, normatik kanpo kokatzen diren genero adierazpenei, femeninoak ez diren emakumei edo maskulinoak ez diren gizonei edo bestelako generoetan ere pertsona ezbitar edo ezbinarioen kasuan ere nola eragiten duen generismoak berak. Androzentrismoaren kasuan lesbianak, bisexualak, transfemeninoak eta pertsona ezbinarioak ere nola marginatu egiten dituen eta nola baitere zapalkuntza bikoitza edo hirukoitza ere bizi dezaketen. Hezkuntza esparruetan ere errepresentazioari begira nola maskulinoa den subjektu unibertsal hori oso presente dagoen, nolabait ez edukitzea erreferenterik, mediotan ez da, nolako esparruetan. Arrazakeria ere ari garela lantzen orain hemen mai inguru hontan, zapalkuntza ere eragiten du nolabait, arrazakeriak eta eurozentrismoak askotan LGTB errealitatetan. Batetik fetitxizazio moduko bat ere ematen delako, pertsona arrazializatuen ingurukoa baldin eta LGTB-ak badira, edo ez badira ere, hor beti ongo da oso presente, fetitxizazio hori eta oso dinamika kolonialen bitartez, osasun hezkuntza eta justizia baliabideak eskuratzeko zailtasunak, areta gehiago, ez bakarrik arrazializatuak izateagatik, baizik eta gainera gehitzen badiogu LGTB pertsona direla are gehiago. Eta askotan ere nola arrazakeriak eragiten duen pertsona hauengan nortasun gatazkak ere eraginez, edo batez ere arraza eta sexu zapalkuntzaren arteko intersekzioiek bizi dituztenean gatazka edo talka identitario moduko bat ere sortzen delako, eta hori justuki arrazismoak sortzen du. Eta joaten bukatzeko ez dakit nola da noan, baina hizkuntza diskriminazioa, aipatu hizkuntza, nola hizkuntz hegemonikoa ez duten pertsonek, hainbat esparrutan ere bazterkeriari aurre egiten dioten,
hori importantea da, jakinda ere, eta arrazakeriarekin lotuz, hizkuntza gutxi dituetako komunitate asko dauzkagu Euskal Herrian, ez bakarrik euskaldunak, batez ere hizkuntza indigenak dituzten pertsonak, eta hor nazten direnean sexualitatea, edo hobeto esan da generoa, edo orientazio sexuala, edo genero adierazpena, eta gaina hizkuntza horrek asko zailtzen du eguneroko bizitza. Bestetik daukagu klasismoa edo klasearen ardatza, hau ere oso lotua dagoela elitismoari, eta nola klasismoak LGTB gaztei ere eragiten dieten desberdintasun ekonomikoei dagokionez, horiek betikotzen gainera, eta batetik horrek ekartzen du laguntza zerbitzuetarako sarbide mugatua, adibidez psikoterapia edo laguntza saretarako sarbidea, bereziki trans eta razializatuak diren gazteentzat, edo gazteen kasuan, bazterkeria edo lan bazterkeria, azten direnean nolabait lan merkatuan sartzen pertsona hauek ere topatzen dira nolabaiteko mugekin, edo mugarekin, eta nola ez, elite ekonomiko edo inkluso akademikoetan nagusi diren espazioetan LGTB identitateak ez egotea presente. Eta azkenik, pilo bat dauzkat, baina gero tailerretan landuko ditugunez, nahiko nuke ere azpimarratu adinkeria, Adinkeria ere oso importantea dela, batez ere gure roletatik, hezitzaile roletatik, askotan dela ardatz bat beldurra ematen digula helduei edo hezitzaileoi, guk ere nolabait eragiten dugulako edadismo edo adinkeri hori, eta adinkeriak LGTB gaztei eragiten die batez ere beraien esperientziak edo bizipenak, edo identitateak orokorrean deslegitimitatzen, edo askotan irakusten ditugulako modu oso helduzentristatik beraien errealitateak, eta uste dugu edo fase bat dela, edo nahaztuta daudela, edo garapen prozesuan daude, eta orduan joango dira ikusten zer diren eta definitzen zer diren. Definizioaren hitzak ere sekulako pisua daukalako, eta helduok ere ez daukagu gure bizitza bat ere definituta, hori argi dago. Eta honekin ikusten nahikoa dela, horixe. Denpora badaukagu, kalkulak ateratzen ari nahi hemen, eta 11:30 arte daukagu, 10 eta 57 dira, lasai, bai. Bazen apur bat, tentsio relajatzera. Galdera batzuk baditugu prestatu, baina nik uste gauza batzu ari zaretela lantzen. Galderarik eta baldin baduzue, lasai asko karteletan, kartoietan idatzi, edo eskualtxatu eta galdetu, edo azkeneko momentuan egongo da, arte bat galderak egiteko, bai, egia da, ez zaituztegu ikusten. Gero egia da, bakoitzak jungo zaretela tailerretara eta hor galderak egiteko bai tarte zabalagoa eta igual lasaioa daukazue, baina konpartitzea bai bata bestearen galderak aberasgarria izan daiteke, así que lasai eta galdetu bai. Lehenengo galdera neukan hemen, apur bat igual zertzela batzuk eman dituzue, baina nola txertatzen duzue ikuspegi intersekzionala zuen esku hartzeetan bakoitzak bere taldeetan. Jendea dago hor bai. Leire, igual zeu hasi. Hasieran aurkezpenean esan bezala, psikologa naiz, beste kide batekin batera, Jabirekin batera, Emunauka kooperatiba sortu genuen. Orain lasaiago nago, eski ja aldatzen da ikustean. Eta gure helburu nagusienetako bat eta motivazio handienetako bat zen, osasun mentalari buruzko zerbitzuak eskaintzea edo eskuragarri jartzea ahalik eta pertsona gehienei. Horretarako eta kontuan hartuta Ibaik azaldutako gurpi horren zapalkuntza anitz guzti horiek ikusten genuen ezinbestean espazio publikora edo instituzioen bitartez helarazi behar genuela gure zerbitzua, ezin zela bakarrik psikoterapia zerbitzu pribatu gisa eskaini. Eta orduan konturatu ginen,
bai bata zein besteak gurutzatzen gintuen zapalkuntzen ondorio zela ere behar hau. Orduan ariketa hau egin genuen, eta norberak bere gurpila osatu zuen, eta orduan elkarrekin ere ze gurpil edo ze zapalkuntza eta privilegioen arteko gurutzaketak osatzen genituen ere kontuan hartu genuen edo osatu genuen. Eta hortik hasten gara baita ere zer eskaini nahi dugun edo ahal dugun osatzen, ez? Ze azkenean guk ere kontuan hartzen genuen zer gorpuzten genuen eta kontuan hartzen dugu zer gorpuzten dugun eskaintzen dugun hori eskaintzeko. Orduan guk zer hartzen dugu kontuan? Azpiegitura askotan kontuan hartzen ez den gauza erdi simple bat ematen du, baina ez da askotan gertatu zaigu lodifobiari buruzko tailer bat ematera joan, eta norbait etortzea eta esartzea eskaintzen ari garen espazioan dauden aulkietan, adibidez. Edota gertatzen zaigu, kontuan hartu behar da, mundu guztia ez dagoela por muy hippie que sea lurrean eroso eserita denbora luzez. Adibidez, gustatzen zaigula, goxotasuna, eta bar, eta gainera, osasun mentalarekin, de txilor, gustora, goxo, baina ez, jendea, pertsona batzuk, gorputz batzuk oso deseroso daude lurrean. Orduan, horrelako azpiegiturak kontuan hartzea garrantzitsua iruditzen zitzaigun. Baita ere, arlo pribatuan ematen dugunean psikoterapia baita ere, adibidez, kontuan hartzen dugu zeinek hartatuko duen nor. Guk ere gorpuzten dugun leku horretatik hartzen dugulako gure gorputzaren kargutzen gara gure posizioaz eta esaten dugu bakoitzak pertsona batzuk hartatu beharko ditu, ez? Eta horrelako gauzak. Mira, justo, entzute izut eta guk ere nahiko kontutan eukitzen dugu ematen ditugun tailerretan eta abar zeinek gorpuztuko duen, zeinek emango duen eta zer representazio hartzen dugun, ez naiz ni bakarrikan tailerrak ematen dituna, arrastak ere zitzaiteko behar badagolako bestera batera ezagutzen ditunak eta hor daukagu debate bat ere bai eta intersekzionalidadearekin ere askotan hori deitzen digutenean eta parte hartzeko eskatzen digutenean eta hola, la experiencia personal, ez? Badago migranteren bat etorri daitekena bere buruaz hitz egitera eta gu beti erantzuten diegu dazkagu profesionalak, osea, nire dazkagu lankideak, bai, proiektu ezberdinetan eta abar, ez datozela bakarri beraien esperientzia pertsonala dute, migrazioaren esperientzia dute, baina aparte, profesionalak dira beste zukitze egin nahi desun gai hortan eta jun daitezke tekniko bezala eta ez bakarrikan beraien esperientzia. Ez hori oso garrantzitsua dalako bai guk intersekzionalidadearekin uztartuz modelajea. Ze erakusten dezun gero gazte horiek ikusteko, ze ikusiko duten azkenean modelajearekin asko lantzen dezu teoriarekin bakarrik lantzen ez dezuna, ez? Eta horrengo gazteak ze ikusten dute, ze modelo dazkate, ze gorputz, ze... Orduan, horre oso garrantzitsua da, guretzako behintzat intersekzionalidadean beti esaten dugu. Eta guk lantzen dugun gauza bat ere, irakasleekin eta egiten ditugun tailerretan, saiatzen geanak egiten, segia da, ikastoletan askotan eskaera da ikasleekin landu, nahi duzun guztia, baina guk ez dugu behar. O igual bai, ez? Osea, maila preventiboan nahi badegu landu, eta ez bakarrikan askotan gertatzen zaigu deitzen gaituztela ja arazo badaukatenean, ez? Bigarren DBH-en jantzun ditugu gauzak ez dakize, orduan etorri eta eman tailerra porque behar dute gaztiek. Eta, guk mundu honetan beti planteatzen duguna da, igual ja arazo bat bali madokazu, igual erdezu plantillari, ez, klaustroari tailerrak ematea, beraiek ere, pixkat maila preventiboan lantzeko eta ez iristeko olako situazioetara. Aria, galdu dut, besta gauza garen nuen zen, baina ez du bentzaik, gero igual etorriko zait. Baina, bai, hortik. Guk lehenik eta behin egiten duguna da beti zapalkuntzak modu konplexu batean irakurri, ez? Saiatzen gara. Zaila delako, ez? Eta Mariak aipatu ditu arrazpilo bat eta azkenean edukitzea ikuspegi super zabal eta ez analitiko bat ere eta jakin ondo geizten realitate horietara oso zaila da egunerokoan justuki realitatea oso anitza delako, ez?
Eta aniztasuna aipatzen dudala, orain bai, saiatuko naiz azaltzen lehen aipatu dudana, ze guretzat ere interseksionalitatea edo ikuspegi interseksionala txertatzen dugunean funtsezkoa delako nolabait diskurtso batzuekin ere akabatzea. Kasu honetan, aniztasunaren diskurtsoaren inguruko kritika egiten dugu, iruditzen zaigulako gaur egungo aspaldi tolerantzia edo olako kontzeptuak erabiltzen genituen bezala, gaur egun batokatu zaigu aniztasuna erabiltzea, batez ere sexuanistasuna erabiltzen delako sexualitatez normatibo edo LGTB pertsonak izendatzeko kontzeptu bezala, ez? Eta ez da horrela. Askotan sartzen garenean ikastetzetara eta tutorekin edo orientatzaileekin gaudenean galetzen diegu nolako adiren taldeak, taldeen ezaugarriak gurekin konpartitu ditzaten eta erantzuna beti da arraroengan edo kudeatu behar diren errealitate horiek nola jartzen dituzten mahai gainean, ez? Eta justuki guretzat segurazki interesgarriagoa da Mariak aipatu dituen isiltasunaren mapa horiek seinalatzea, ez? Edo privilegioan dauden egoerak gurekin konpartitzea, guk jakingo dugulako nola aurre egin hortik, ez? Orduan ezin ditugu arraroa diren horiek edo norma betetzen ez duten horiek seinalatu eta opari baten lazitua izango balitz bezala izendatu sexu anitz bezala. Kultura aniztasunarekin berdina egiten dugu eta aniztasun funtzionalekin berdina egiten dugu. Orduan, alteritatean oinarritzen badugu aniztasuna gaizki goaz. Aniztasuna berez badalako, existitzen da, eta ez da ezer kudeatzeko. Gu ere bagabiltza pixkat diskurtso antikapitalista bat garatzen horren bueltan pertsonak ez ditugu kudeatu behar. Emozioak ere ez, hori enpresetan egiten da. Pertsonekin harremanak sustatzen ditugu eta emozioak konpartitu egiten dira eta hori guztia, ez? Horren iruditzen zaigu importantea ikuspegi interseksionalak oinarri sendo bat eduki dezan behintzat hainbat diskurtso deseraikitzea, ez? Bestetik, saiatzen gara ere ikuspegi identitarioan ez erortzen, bakarrik. Hau da, identitateak importanteak dira, identitate horien aitortza, errekonozimendu hori, identitate horiek ikustaraztea, baina azken urteotan ikusten ari gara ere zaila dela ikuspegi interseksionalarekin nolabait txertatzea, ez? Bi ikuspegi horiek identitarioa eta interseksionala txertatzea, ze interseksionalitateak eskaintzen du sekulako begirada zabala eta identitateen oinarritutako politikak oso estankoak dira, edo zentratzen dira oso kategoria sozial zehatzetan eta ez du kategorien arteko elkarreragina aztertzen justuki. Orduan, horrek ere egunerokoan ekartzen dizkigu talkak, erresistentziak, diskurso reakzionarioak eta hori guztia, ez? Orduan, nahiago dugu ikuspegi estrukturalago batetik lan egin eta ikuspegi estruktural hori nolabait uztartu interseksionalitatearekin, ez? Neri oso ondo iruditzen zait, aktivista transfeminista naizen heinean, LGTB sigla horiei gero eta aizki gehiago giltzea, segurazki sigla horien atzean dauden bizipenak eta pertsonek behar dutelako ikusarazi edo ikusiak sentitu behintzat, aitortuak sentitu, baina nik ere lan egin behar dut eredu heterosexualaren parte diren herritar guztien alde, eta hor ez daude bakarrik LGTB pertsonak. Esan nahi duena da, guk nahi dugu sexualitate eredua irauli, aldatu, eta pertsona guztien ongizatea bermatu eta baldintza materialak bermatu. Orduan ezin gara bakarrik zentratu izeberraren punta batean, eta normalen izeberraren puntan beti jartzen ditugu, edo LGTB pertsonak, edo emakumeak, edo pertsona razializatuak, ikusi behar dugu estrukturalki sistema horiek guztiek nola eragiten diguten denoi, erabilita, evidentemente, bakoitza bere posizio soziala, eta hori ere importantea da. Eta bukatzeko, guk ere interseksionalitatea lantzelako orduan, lantzen dugu gehiago ikuspegi, ez prebentzioaren ikuspegitik, baizik eta prebentzioaren ikuspegitik, eta hori ere importantea iruditzen zaigu prebentzioak jartzen duelako justuki orain aipatu ditudan errealitate estruktural horietan. Hau da, prebentzioa nolabait, prebentzioak planteatzen duena da, zerbait ez gertatzea nahi dugula, eta hortik esku hartu behar dugula, eta ikusten ari garela indarkeria bat etorri daitekela edo zein momentutan, eta orduan prebentziorako neurriak txertatu behar ditugu indarkeria hori
heldu aurretik. Prebentzioak nolabait egiten duena da, nolabait eskuartze sakonako bat planteatu eta egiturazko kausetara etengabe begira egotea, ez? Probenitu edo nolabait baliabideak eman, baina ulertuz indarkeria ez dela zerbait isolatua eta ez dela zerbait etor daitekena, baizik eta badagoela, aniztasuna dagoen bezala, ez? Aniztasuna dago eta indarkeria ondorioz ere aniztasuna dagoen enean ere badago. Orduan, gazteei eman behar dizkiegu ikuspegi intersekzional batetik tresnak, baina ez, beraien burua defendatzeko datorren astean, edo azaroaren 25-aren bueltan aldarrikapen batzuk aurrera eramateko, eske badakigu azaroaren 25-ean aldarrikatzen diren indarkeriak egunero daudela. Orduan, prebentzioaren kontua da pixkat albo batea utzi dugu, eta orain bai bukatzeko barkatu, ikusezina diren subjektuak ikustaraztea da gure lana, baina baita ere aipatu dudan bezala, privilegioa bizi eta gorpuztu egiten duten eta dugun pertsonok ere fokoan jartzea importantea da. Nolabait, gune seguruak ere, edo areta seguruagoak, seguno seguruak ez dira inoiz existituko eraiki ahal izateko. Bai, apur bat, privilegioen gai hori zan bigarren gaia, ez? Geneukan apur bat hori da, eta orduan Ibaiek esan dagoaren arira apur bat privilegioen lanketa hori nola egiten duzuen, ez? Zapalkuntza privilegio dikotomia hori guztio daukagu, denbora guztian, guk bintzat bai, hemen gaudenok eta ez hitzaile bezala sartzen zaretenean edo garenean, nolokazea ez. Privilegio hortan kokatze hori nola lantzen duzu zuen lanketetan eta apur bat nola irudikatzen da, lantzen da edo ze hausnarketa daukazu horren inguruan, ez? Entzuten da, bai, lasai gerartukat. Bai. Bueno, claro, osea, basiko bada, ez? Azten zenan guztion eta hitz egiten. Eta guk, tailerretan eta ikastoletara juten ganean, bai, beti hor badago debate bat eta dago ez ulertze bat, ez? Zein dan, porque askotan ematen du baietz eta behar badakigu definitzen, baina askotan pixkat, cuando bajas a tierra, ez? Eta azten zenean gauzatik hitz egiten, nik uste ez da hola ingarbi bereizketa hori zer da privilegio bat eta zer da eskubide bat. Ez, batzutan, ez da, sobre todo gazteetan, eta ulertzen badezu privilegio bat, eskubide bat bezala, eta gaina mehatxatuta sentitzen badezu, horrek asko pizten gaitu. Ez da, como que butu a la justizia soziala, izu, hau nire eskubide bada, eta ez da gize, ez? Eta ideia hori jartzen dasunean, sobre todo teoria honetan, igual privilegio bada, eta ez da, ez, eskubide bat, porque eskubide bat danak euki beharko genuken zehozte da, eta privilegio bat gutxi batzuk daukaguna. Eta hor ere ulertu behartzera, eta horrekin definitzea, sobre todo, ikusten dutenak, uste dutenak, beraiek ez daudela ondo, zaizea esaten niri, ni hemen opermituta sentitzen naiz, eta derrepente esaten diazu privilegioa dakatela. Horrek asko mugitzen du. Eta guk hortan, saiatzen gara bentsa gure tailerretan eta hori asko lantzen, eta definizio hori pixkat, nahiko argi ikusten, porque zure nortasunen, esan dezuzuek, saiatzen zatela hortaz guztizadoz, esan dezunarekin, baina guk baik planteatzen dugunean nortasuna, esaten dugu, nortasuna nitza ere, nortasuna ulertzen da, zehoze, trinko bezala, ulertu izan da, ez, ni horrelakoa naiz, eta gaina ez naiz aldatuko, eta ni hori naiz, eta guk planteatzen duguna da, ez. Osea, eso es fluido, y es muy fluido. Zuretzea pertsona berdina duela 5 urte, eta etzea izango pertsona berdina duela, hemendikan 10 eta hori aldatzen joango da. Eta el relief map hori egiten badezu, egingo bazenu duela 5 urte, gauza bat emango lizuke, eta hemendikan 20 beste bat emango dizu. Porque esperientziak bizi ditugunak, segun eta zeinekin, ez? Eta segun eta gure borobilontan eta intersekzionalean ardatzontan aldatu gaitezke eta momentu batean privilegioaren ardatzean eta momentuan gaudeleku batean behar bada beste kontestu batean mugitzen bagera beak esaten zuen, segun eta non jutentzean ze momentutan aldatu zaitezke. Orduan guzti hau guretzako da erreflexio konstante bat, behintzat guk hori planteatzen dugu, ez? Osea, guazen autokritikatikan konturatzea nun gauden eta sobre todo, eta nun dauden besteak hartatzeko ere bai, ez? Gazteekin hartatu nahi dugunean eta abar, ez duela balio bakarrikan horrela, osea, hau mutia horrela da
eta ikusi zeo ze finko bezala, baizik eta ez. Osea, esto es fluido, aldatzen doa, eta egiten ditugun esperientziak, errealitate guzti hori eraldatzen doaz. Eta hori bai dela inevitable. Osotasun batean ikusi barroa dezu. Eta guk hortikan planteatzen ditugu gure ekimenak eta gure proiektuak. Gure kasuan privilegioena, guk lan egiten dugu pedagogia feministen bitartez edo ikuspegi de marko hortatik, eta pedagogia feministek ekartzen dutena da justuki boterearen presentzia hori nola ematen den, boterea nola transmititu egiten den, ulertuta ere boterea ez dela zerbait naturala, ez? Guk bai zaiatzen garela nolabait botere horren desnaturalizazio moduko bat erroren ematen, ulertarazten ez dela ezer finkoa, ez dela ezer funtsezkoa, ez dela ezer, ez? Dela zerbait erlaziozkoa, dinamikoa den kontu bat, orduan, eta eguneroko interakzioetan oso presente dagoela etengabe, ez? Bestetik ere, hierarkiak eta privilegioz ari garela, horiek ezagutu izateko bideak ireki, ez? Askotan ez garelako oso konstiente egunerokoan bizi ditugun hierarkia horietaz, ikasle irakasle edo ezitzaile ikasle oso ohikoa da eta oso konstiente gara, ez, hierarkia hortaz, baina badaude beste batzuk egunerokoan oso sutila direnak eta oso ezkutuan bizi ditugunak eta horiek ikusarazi ere beharrezkoa da. Gero privilegio eta botereari lotuta nolabait neutraltasunari buruzko galderak etengabe egiten saiatzen gara, batez ere hezkuntzatarako neutroa hori badakigu, baina askotan ahaztu egiten zaigu edo inkluso erortzen gara gure hezitzaile rol horren deshumanizazio moduko batean, ez? Eta deshumanizatu egiten garenean ahaztu egiten ditugu, ze zapalkuntza bizi ditugu, baina ere bai, privilegioak, ez? Eta ematen dugu garela, seres de luz batean, ez? Eta hori importantea da, ez gara neutroa, gara animali soziala, baina gara animali politikoak, ere bai, ez? Zentzortan. Eta bukatzeko botereare ulertu ez dela ezer finko aipatu dugun bezala eta hori guztia, baina ere ez dela ezer txarra. Hau esaten dut, boterea depende ze identitate edo ze ardatzekin lotzen dugun boterearen inguruko irakurketa negatibo edo despektibo bat egin dezakegulako eta hortan erortzea ere bada beste modu bat boterearen potentzialitatea ere ezkutatzekoa. Boterea da eta depende zeineko ikusten duen eta nola banatu egiten den botere hori horra lartzen da asko, ez? Orduan, guretzat bai dela nolabait beharrezkoa gure egunerokoan botere kolektiboa lehenestea eta zenbeste individuala, nahiz eta individuala lantzearen beharra hor egon, oso presente, eta nolabait norbanakoa ez bakarrik, baizik eta komunitatea ere ahalduntzea botere hortan. Osea, boteretze prozesu individualak importantia dira norbere zapalkuntzei aurre ahal izateko eta kontzientizateko eduki ditzakegun edo eskura ditzakegun botere horietaz, baina kolektiboki importantea da ere boteretze prozesua kasuntan gazteen kolektiboa oso modu orokorrean hitz egin da edo esan da beharrezkoa ditugu boteretze prozesuak ere gazteekin landu, behaiek agentzia moduko bat, resilientzia talako hitz potoloak ere eskura ditzaten ze beharrezkoa da. Bestela ez badira kontziente behaien agentzia zita daukaten botereaz, zaila izango da behaien zapalkuntza eta privilegio kontziente izatea. Orduan, behintzat hortik egiten dugu. Guk, kontuan hartuta ez, gurpilan dauden beste zapalkuntza askoren arteko gurutzaketa. Privilegio eta zapalkuntza honi erantzuteko garaian zaila egiten zitzaigun hasteko ez delako agertzen eta orduan ez dago teoria asko honi buruz. Baina zaila egiten zitzaigun lehen esan bezala lodifobia edo loditasuna eta argaltasunaren arteko harremana eta kontzeptuak oso abstraktuak direlako oraindik eta ez dugulako hain argi ikusten oraindik ardatz hori edo ezaugarri horiek, ez? Orduan, niri etortzen zitzaidan
lodifobiaren ardatzean loditasuna baldin bada zapalkuntza, privilegioaren aldean argaltasuna egongo da ezinbestean, baina argaltasunaren privilegioak pixkat txirriatu aldigula lehen sentsazioa ematen zidan, ez? Honekin ez dut esan nahi, eta lehen esan bezala gorputz guztietan eragina duelako, honekin ez dut esan nahi, kanon estetikoa edo ez, betetzen duen, ehuneko ehunean betetzen duen pertsonal hori dela argaltasunaren privilegioa, baizik eta loditasuna ez den orori lotzen diogula argaltasunaren privilegioa, bai? Galderak etortzen zitzaizkidan, hau prestatzen eta luzatuko dizkizuet, medikura joan eta epaituak zarete? Zuen osasuna epaitua da? Esan dudan alen, ona etorri eta orduri zaudete aholkian sartuko zareten edo ez? Zuen lantaldeetara begira zen nolako errepresentazioa dago, ez? Ze gorputz daude? Hausnarketa horiek ez ditugu egiten, eta akaso gorputz batzuek egiten dute lanera bidean, aia berzelako lankiteak ditudan, ona bidean ea sartuko naizen, ez? Orduan, loditasunaren leku horretan ez dagoen beste guztiak argaltasunaren privilegioarekin zerikusia edo lotura dauka. Galdera hauek, adibide hauek, pixka bat kontzientzia lantzera bidean luzatu nahi nizkizuen, ez? Besterik gabe, hor arte. Bai, apur bat horti izan ez, azkenengo hausnarketa edo geneukan puntua markauta. Ezitzaile bezala, privilegio batzuk bebai baditugu, privilegio ez hitz egin dugu, baina zapalkuntza bai, eta hori, ezitzaile bezala, zapalkuntza horiek nola bizi ditugu eta nola lantzen ditugu, ez? Lanketak egiterako momentuan edo nola prestatzen zarete hor, nola agertzen gara, ez? Boltzara, kaso honetan. Ni atzo nintzen ariketa goiten ze justuki eta nahiko adierazgarria da, ez dion buruari ezitzaile bezala ere inoiz galdetu. Baina, egin nuen ariketa eta egin dut, atzo egin nuen. Batetik, bi plan horiek nola bait kontuan hartu eta ezitzaileon botere eta privilegio posizioaren eragina zein den, kasu honetan, nik identifikatzen ditudan puntuak dira batetik, errealitatearen pertzepzioan horrek duen eragina, hau da, zenbaterainoko itxutasuna eduki dezakegun zapalkuntzen aurrean, hori oso modu argian, eta inkluso sistema zalantzan ez jartzearen kontua. Sistema zitzaiten dugunean, izan dezakegu gure sistema propio ez, gure instituzio sozialez, edo kapitalismoa, kolonialismoa, patriarkatua, igual dio sistema ez, baina bintzat, horiek zalantzan ez jartzea ere badakar horrek. Bestetik, dinamika zapaltzaien erreprodukzioan ere erortzea, boteraren erabilera hierarkiak justuki gehiago indartzeko, lehen aipatu dugun hierarkia horiek, eta bestetik ere, hezkuntza edukietan zenbait esperientzia edo identitate ikusezin bihurtzea, ere bai ez, hortan ere eragin dezake. Baina aldaketa positiborako ere aukera badago, aipatu duan bezala boterea ez da beti txarra, eta zitzaion botereak ere eragin dezake nolabaiteko aldaketa edo eraldaketa positiboren bat, edo beste, batetik izan daitekela privilegioaren erabilera sistema eraldatzeko kasuntan, hau da, privilegioa erabil dezakegu sistemari ezer ez eskatzeko edo ez izateko kritiko, baina aldi berean erabil dezakegu sistema bera irautzeko edo eraldatzeko ez. Eta bestetik, ikasgelan edo gure gaztetxokoetan edo gure ludoteketan edo igual dioz hezkuntza esparrutan ere boterea birbanatzeko ez, ikasleak nolabait ahalduntua izateko botere horren transmisio bat bermatuz ezitzaile eta gazten artean. Eta gero, zapalkuntza posizioaren eragina zein ditzateken, batetik desberdintasunekiko sentsibilitate handiagoa, hori argi dago ere bai, ikaslekiko empatia, bizi badugu zapalkuntza berdina, empatia hori usu interesgarria da, ikuspegi kritikoa ere bai edukitzea,
erronka pertsonalak eta profesionalak ere hor tartean ere badaude, erronka ez beti positiboak, izan daiteke ere lan prekaritatea, zapalkuntza posizio bat bizigunean bizitzaio bezala, hor ere lan eremuan prekaritateak gora egiten du, eta hori ere bada beste eraginetako bat. Inkluso ez zitzaion autoritatearen gutxiespena ere bai, nolabait, eta inkluso ere karga emozionalak. Hau da, desberdintasunarekin lotutako gaiak ateratzen direnean edo landu behar ditugunean, askotan flashback moduko bat bizi edo gure traumak, berrikusi edo gure traumak zuzenean mahai gainean jartzearen beharra, eta horrek dakarren karga emozionala. Eta nola ez, zapalkuntza posizioan egonda edo zapaldu bezala egonda ere, badaukagu nolabait hezkuntza sistema osoa edo hezkuntza mota guztiak ez formala eta informala ere eraldatzeko gaitasuna. Batetik, eraldaketa eragile gisa aurkeztu dezakegulako gure burua, zaurgarritasunetik eta zapalkuntza horretik, eta bestetik, zapalkuntza sistema eraldatzeko ere behar dugu hierarkia bietan eragin, eta justuki ezitzaile eta gazte dikotomia hori utzi ahal izateko ikasleekin berriz konektatzea oso beharrezkoa da. Eta askotan zaurgarritasunetik konektatzea oso interesgarria eta gainera ez dugu egiten. Bai, guztiz ados, esan dezunarekin. Eta egon pentsatzen, duela hilabete edo egin genuen etika eta moralaren inguruko kurtso bat, gizarte mentoretza programarekin, eta izan zan pixkatu laineko olako zehuzte, eta irakasleak esaten zuen, nola gazte, mentorek, hartatzeko mentoraduekin eta, baina nik uste ekarri daitekela, honik behintzatek eraman nun nire momentu pertsonalera da orte gai gazeten zita bat, dala yo soy yo y mis circunstancias. Eta hori eraman behar dugu, kontutan auke behar dezu, zuk hartatzen dezun gauzetan, egiten dezun gauzetan, zaudezu hor, eta dago zure momentuan non zaude, zure entorno guztia, nola zaude ardatz hortan eku espezifikotan, bueno, guzti horri ere oso garrantzitsua da, eta nik uste sobre todo hezkuntzatikan eta gizarte hezkuntzaren munduan, profesional, formalean ere bai, baina hezkuntza ez formalan ere bai, beti euki begirada bat barruraka, Nino nago autokritikotasun hori, eta, sobre todo, badakit modan dagoela, baina esa idea de desconstruirse, Feminismoarekin, hay que deconstruir el machismo estructural eta patriarkado, eta ez da gizte, arrazakeriarekin ere bai, porque bizigea estruktura oso arrazistetan, eta nahi gabe egiten ditugun gauzak eta abar, eta askotan nahi gabe dira, eta dira de que no hemos desconstruido, baina guk badakagu tailer bat, eta nire lankideak ere, askotan esaten du, ez gira konturatzen askotan, egunerokotasunean, zenbat mikrorrazismo jarraitzen ditugu eta egiten ditugu, ez dugulako pentsatzen, hizkuntzak berak, hoi bai como un gitano, ez dakit, badago, nik uste dut, nik behintzat mundu guzti honetan eta interkulturalidadearen teorietikan uste dut oso garrantzitsua dela hori, esa idea de dekonstruirse denbora guztian, de pentsatu, eta de que haya margen de error. Aizu, hankasartzeak batzutan sartuko ditugu eta ni hori teknikaria naiz hezkuntza antirrazistan eta probablemente egunen momentun batean nahi gabe esaldi bat, ozeo, lankide bati, hay margen para el error, baina konturatu behar geha, que eso también te puede llevar a la mejora, horren inguruan erreflexionatu behar dela eta pixkat jarraitu aurreraka barruraka begiratzen egiten dugun guztiarekin konturatzen aldatzen goazela eta gaur gaizki hau egin badezlo nire senarrarekin edo bikotearekin mobidatuki badet eta derrepente gaztetxera sartzen naiz eta asarreago nago guazen konturatzea asarreago nagoela nerea dala behar bada hartatzen detenean que no se note mucho, baina realitatea hor dagoela, Eta nik bai entzuten nizun eta egia da boterea ez da txarra eta privilegioa ez da ere, per se. Azkenan daukagun zehozte da, eta no es cuestión orain de demonizar, eta es que claro, todos los privilegiados hemen, vamos a todos a una isla, errealidade bada, hor dago, baina garrantzitsua da ere bai, zure buruan ikusten dezunean, eta sobre todo hartatzen dezunean, eta arreta zuzenean ematen dezunean, konturatzera zu beste posizio baten zaudela.
ez? Eta saiatu zaitezke empatia biltzen eta gazte horiek hartatzen aldezunera honenean, baina segurazki gauza batzuk, por mucho empatiak etengaz, ez noiz ez dituzu biziko, beraiek bizi dituzten bezala. Eta hori horrela da, ez? Eta orduan, horri ere espazio bat eman zaio, eta saiatu beraiek ulertzen, eta sobre todo pixkat aldatzen, ez? Osea, porque nik uste ere ez daia dela, ez dagoela argi noiz ari geran en una lógica de discriminaciones múltiples eta noiz ari geran en una lógica de interseccionalidad, eta ez da berdina. Ez? Osea, esan da, beak, Mariak ere esan du, eta hitz egin da, nik uste dut, daramago goiz guztia honi bueltak ematen, ez? Baina, la lógica de discriminaciones múltiples da pixkat hori, multzokatu eta jarri, ez? Diskriminazio ezberdinak eta gazte honi gertatzen zaio hau eta hau eta hau eta hau eta hau. Eta badago hor, eta gaina oso ikuspegi instituzionala da, ez? Zuek sailka zaudete funtzionatzen, eta egia da logikak eta ikasi degunak, eta gaur egungo, hori, nola, como está montado el chiringuito, eramaten gaitula idea hortara, ez? Logika de discriminaciones múltiples. Eta intersekzionalidadeak planteatzen duna, da ez, utzi hori alde batera, ikusi talde hau, egoera hau, bere osotasunean, eta hor badare diskriminazio ezberdinak. Baina behar bada, elkarrera intersekzio honeietan, behar bada ez daukate pixu berdina guztiek, talde honekin, beste honekin, beste honek, beste pixu. Badago hor, guztiak elkartzea, intersekzio horiek sortzen direnean talde, pertsona edo begiratzen ari zeran momentu hortan aldatu egiten dela, eta ez da una suma de cosas. Esan du Mariak hasieran, eta ezken nik uste dut bai dela pixkat intersekzionalidadearen erroa, ez? Sortzen dela zehoze berria eta desberdina eta hartatu behar dezuna hortikan. No te vale lo anterior, no existen fórmulas mágicas. Ez da en plan, hau balin badago, hau... Osea, ikusten badet hau, rezeta hau ematen dut ez, eta jazta. Ez, osea, gizarte hezkuntzan eta arlo hauetan normalean ez dira horrelakoak existitzen. Inberdezu gehiago, begiratu taldea, begiratu hoiekin aztertu, eta horri erantzun bat eman individuala. Porque taldeak behar bada izango dira, edo pertsona behar bada izango dira, baina oso heterogeneidade piloa dago, ez? Gustatu zait esaten zenuna, guk duela gutxi egiten genuen reflexio antzeko bat, ez? Dibertsitatearen inguruan hitz egiten, eta esaten dugu dibertsitatea, eta bilatzen ditugu ezberdinak direnak, ez? Eta danak ea dibertsitatea, gu dibertsitate kontzeptu horren barruan ere bagaude, ez? Eta sortzen dugu dibertsitate hori, eta hori oso garrantzitsua da, eukitzea buruan. Bale, ni ere nintzen oso ondo edo oso eroso kokatzen esitzaile figuran, egia esan psikologa naiz eta terapia egiten dut, eta baina, bueno, iderrekin hitz egiten esaten zian, bueno, baina tailerretan ezi egiten da, ez, eta, klaro, bai. Orduan, baita ere, gustatu zitzaidan hausnarketa hori egitea, baina pixkat egin dut. Eta, bueno, nik uste dut batez ere, eta gure hildotik jarraituta, barne hausnarketa dela ezinbestean egin behar duguna, gorputz pertsona guztiok, ez? Alde bat, batez ere, kargu hartzeko, eta berriro errepikatuko dut baina kargu hartzeko zer ordezkatzen dugun, nola ikusiak garen eta zer ordezkatzen dugun munduan, eta espazio bakoitzean, ez pixka bat ekartzen zuen mapa horri referentzia egiten ere, espazio bakoitzean zer ordezkatzen dugun, eta nola ikusiak garen ezberdina dela, ez, etxean, lanean, kalean, gauean, goizean, eta guzti hori. Bai aipatu nahi nuen, askotan, eta uste duzuk ere aipatu duzula, indarkeria sutilak edo privilegioaren erabilera ez oso egokiak egiten ditugula kontuan hartu gabe, eta con el margen de error baita ere, baina, bueno, lodifobiaren kontzientzia askorik ez dagoenez, ez dugunez oso presente ukitzen askotan, ez dakit, hezkuntza zentroetan batuetan egoten diren, ez dakit, klaustro batean, talde batean egoten dan janaria, ze janari dan, ze harreman dugun guztiok janariarekin, fijatzea, ez da? Uste dut herramienta handienetako bat dela kontzientzia hartzea eta behatzea, eta behaketa hori modu kritiko batean egitea. Eta fijatzen baldin bagara, gure klaustroan dagoen lankide lodiak ez duela inoiz urtebetetetan ekartzen ditugun pastak edo bizkotxoa jaten, bueno, igual hitz egin dezakegu, igual kargutu algara gure privilegio horretaz, edo gure posizio horretaz,
eta modu kritiko batekin, errespetutik eta bar, hitz egin dezakegu ondaz, ze ez hitz egiteak ez du zapalkuntza ezabatuko, eta ez du indarkeria baztertuko. Are gehiago, isiltasunak areagotu egingo du, ze isiltasuna lotxa esan izudan bezala hasieran oso lotuta dago lodifobiarekin bereziki. Guk ez dugu ikasi hitz egiten, erakutsi digute ez okupatzen, erakutsi digute ez ikusiak izaten, orduan gero eta gutxiago molestatzen badugu, gero eta ez hain lodiak izango gara, ez hain inkomodoak. Orduan hitz egin, naturalizatu, kargutu zuen posizioetaz, eta hortik eraldaketa egin, ze hori da boterearen erabilera egokia ere bai, ez, aipatzen zuten bezala. Ibaik eta Itziar. Bai, bueno, denbora justo 11:04. Ez dakit galderari badagoen, lan zaudete hortik, Irene. Barkatu, kaixo. Duela pare bat hilabete edo egon zen beste jardunaldi bat, udako ikastaro bat intersekzionalitateari buruz, eta Lucas Platerok esaten zuen intersekzionalitatea, lurreratzea, kreatibidade ariketa bat dela, ez? Eta, bueno, nik uste gauza pilo bat aipatu dituzuela horren arira, baino ez dakitagian besteren bat bururatzen zaizuen zuen eguneroko lanean, edo ze iritzi daukazuen, edo nola berak esaten duen horri buruz, ez nik uste dut bain Itziar esaten ari zinena, ez daudela formula magikoak edo egoerak hain desberdinak izanik erantzunetan edo baita ere ez, kreatibidade hori etengabe martxan jarri behar dela pentsatzen dut, ez? Bai, eskerrik asko ekarpenagatik, ze justo holako zerbait ere baneukan hemen tinteroan, ze lehena aipatu ditute pedagogia feministak, eta pedagogia feministek justo paradigma aldaketa moduko bat ekartzen dute gorputzari begira, ez? Eta gorputzaren erabilera eta gorputzetik bizitzaren kontua, ez? Eta horrekin batera ere sorkuntza, ez? Hau da, zer nolako garantzia daukaten bizi, historio eta biografiek intersekzionalitatearen lanketan, ez? Ikusteko, erakatzeko botere hori nola gorpuztu egiten den, privilegioak, zapalkuntzak, eta orduan sorkuntza eta artea da biderik hori ez dakit errazena, ez da erraza, baina bai nolabait katalizatu ahal izateko edo inkluso ireki ahal izateko oso itxiak dauzkagun kanal pila bat hor oso beharrezkoa zentzurtan, ez. Eta zuekin konpartiko dut lagun batekin kafe bat hartzen ari ginela aipatu zian esaldi bat dala hasi behar garela zapalduon antzerkia albo batera uzten eta zapaltzaien antzerkia edo zirkoa egiten. Hori da interesgarriena. Bai, justo guk adibidez tailerretan eta metodologia aldetik, normalen esan dizuet, hau lehenengo aldia da egiten dudana, eta tailerretan ere ez dugu definizioak eta ez gara sartzen asko gauzat teorikoetan. Normalean tailer bibentzialak egiten ditugu, eta beti sormena artea gorputzaren bitartez zeharka landu, nola zeharkatzen ditun pila bat gauza, pixkanaka ateratzen doa, ez? Hemenan, eta orduan artea bada modu bat oso zabala ematen dizuna. Gauza asko konektatzeko eta gainera inkontzientearekin lan egiteko herramienta oso baliogarria da. Orduan, gauza guzti hauek askotan ditugu plano logikoan eta mentalean eta estrukturalki egindako esaldietan eta grupia ikusten dugu superargi, eta agian zapalkuntzak benetan inkontzientean ateratzen dira asko zerrezago askotan.
Bueno, ni, cada uno ez, bere liburuarekin. Ni beste alde batean jo naiz. Ados, guzti esan dezuten guztiarekin, ez, maila pertsonalean pixkandola ikusi, intersekzionalidade hori, nik galdetzen zenun eta etortzen zitzaidan erantzuna da guk asko lantzen dugu kulturartekotasunetik, ez, desde la interkulturalidad. Osea, guk planteatzen, pixkat interkulturalidadean triangelua ikusi badezue, pixkat nola lantzen diran prozesu interkulturalak, bai hitz egiten du asko berdintasuna versus ekitatea, ez, askotan hartu behar dituzun eta nola hartatzen duzun taldeekin eta prozesu kulturartekotasun prozesuak nahi dituzu hartu, ez dela guztiekin berdina egin behar, baizik eta, ez, ekitatibotasun hori bilatu behar dela. Eta beste altetikan elkarrizketa eta talde ezberdinen eta figura ezberdinen arteko elkarrizketa hori bermatu behar dezula. Guztiz bermatu behar dut. Denbora guztian prozesu intersekzionalak nahi badezu egin eta pixkat hori landu bertiente horiek daude, ez? Eta hirugarrena dibertsitatearen onarpena. Osea, konturatu ezberdinak garela eta opresio ezberdinak ezberdin eragiten dizkigutela. Eta niri hori galdetzen badiazu pixkat nola, guk beti formula hortan gaude, ez, eta pixkat prozesuak saiatzen logika horietan aurrera eramaten. Eta hori, ez dakit, beste galderarik, balin badago. Kaixo. Neri etorri zait ideia bat, ez dakit oso ondo esplikatuko dudan, baina pixka bat Ibaik esan dunetik ze karga emozional eukitzen dugun batzutan gure lan esparruan eta batez ere gazteekin lan egiterakoan, eta nola lotzen diren norberaren privilegio eta zapalkuntza horiek, ez? Neri gertatu izan zait igual batzutan nire traiektoria militantetik edo oso ohituta gaudela edo oso barneratuta daukagula erasorik ez erantzunik gabe, ez? Eta gaudela oso ohituak gure eguneroko esparruan erantzuna ematen biolentatzen gaituzten gauza hoiei. Eta nola kontraesanak generatzen dizkian niri adibidez esparru pedagogiko batean gaudenean, ez? Zu nola kokatu, o sea, yo qué sé, pues si te viene el crío de turno, que ves que es un machi de la hostia, nola kokatzen zeran zu hor nazkatuta gaudela pedagogia egiteaz, baina, joder, eski zure lana da momentu horretan. Orduan pixka bat, kuriosidadez ere, horrelako egoerak bizi dituzunetan, nola gestionatzen dezuten karga emozional hori, edo, jo que sé, igual herramientak ematea da asko esatea, baina, bueno, ez dakit, pentsatzen dut ez da laneri bakarri gertatzen. Hori pixka eta ber nola bizi dezuten erantzuna ematea eta pedagogikoa izatearen kontraesan horiek. Bai, askotan. Sobre todo hori, klasera sartu eta entzuten dituzu batzutan burrada batzuk. Bai, eta hori ez, berdina bueltatzen naiz. Osea, yo soy yo y mis circunstancias. Orduan, askotan, ni behintzat guk egiten dugun saiakera bat da, bueno, guazen pasu bat atzea ematea eta ikustea honek zergatik esaten diten hau, ez? Porque bera ere es el y sus circunstancias. Eta probablemente gaztetxua balin bada ari dana reproduzitzen da, etxean entzun duen zehose, non baitetik dator hori, ez? Eta bere egoeran guzti hori, bueno, ez dator, osea, azkenean aurrak eta sobretodo gazteak nik beti niretzako oso sartuta zen karreran ikasi nun zehose, ez, da niri laguntzen dit, dala aur batek ez da, egiten du, no? Un niño no es, un niño hace. Osea, eratzen ari da, egiten ari da, orduan, azten bazea definitzen es un machi de mierda, ez, esan dezun bezak, que probablemente, bueno, está teniendo una actitud, oraintxe bertan, eta horri buelta mandieza jokezu. Ez ikusteko beste era bat guztiz da. Eta hori konturatzea, igual ez dala bea bakarrik, bea baizik eta bere ondoran dauzkan zurrumurru guztiak, entzuten duna, etxan entzuten duna, ikastolan, bestei entzuten diena ez. Orduan, neri hori erramenta bat okurritzen zaitena da, zurrumurran aurkako estrategia.
erabiltzea. Zurrumurruan baina hori, eso es como muy ya de esos, de arrazakeria, ez? Osea, baina bai, zurrumurruan aurkako estrategiak planteatzen duna da, ez dala tutoretza eta tailer pilo bat daude, orduko formazioak eman daitezke honen inguruan, eta oin esango detena da una pincelada, hola, trazo super gordo, baina guzti horren inguruan askoz gehiago hilatu daiteke eta askoz finago. Baina zurrumurruan aurkako estrategiak planteatzen duna da askoze esanguratsuagoa dela eta eragin askoz hobea daukazula con esa idea de sirimiri, de mensajes de sirimiri, de lluvia fina, que de confrontación directamente, ez? Olako norbaitari danean eta horrek balio dizu, hori, mikroarrazakeriak entzuten dituzunean, gauza pilo bat entzuten dezunean, maske asarratu, ez? Eta, no, porque cállate, porque eres un machista, porque no sé qué, olakoak egin aurre, baino lehenu atzea hartu, arnasa hartu, eta lasaitasунetikan pixka saiatu diskurtso eta hori non entzun duzu, eta hori zeatik esaten duzu, eta ez dakiz ez. Eta beti saiatu utzi konbertsazioa irekita bueltatzeko, ez, esa idea de picar piedra. O sea, ez baldatuko ezer en esta conversación de 5 minutos ahora, y si acabamos enfadados menos, porque bakarrik lortuko duzu beste pertsonak igual zuri emezoiek ez ematea, badakilako zuritza izkizula gustatzen, eta gaina aurrak hau hartzen dute enseguida, da, como, bueno, con esta no voy a hablar de esto porque se enfada. Baina ez dezu landu ezerre. Orduan beti da pixkat konbertsazioa irekita utzi eta saiatu horra bueltatzen denborarekin eta jun esa idea de sirimiri, de lluvia fina. Zakitu lertzen den. Ni enaiz ezitzaia, eta ez dut adin txikikoekin lanik egiten, baina bai, beraiekin lan egiten duten jendearekin egiten dut lan asko. Ze irakasle eta ezitzaile asko daude psikoterapian. Orduan, nolabait zeharka ezagutzen ditut mundu horiek. Eta etortzen zitzaizkidan, hiru ideia bezala. Alde batetik, eta oso deje profesionala da, baina nirea eta zurea bereiztearen ideia hori, ez? Osea, como zuri mugitzen zaizuna kontuan hartu, baina ez duzula zertan kanporatu behar. Informazioa hori gure ganatuz, tipo, el machi de mierda me está molestando, 5 urte ditu, baina me está molestando, orduan hau erreala da, sin más, izan daiteke ume hori egotea egiten edo egina egotea, pero a mí me está molestando. Orduan, eramatea informazio hori zuretzat. Etortzen zitzaidan gure terapia, gu jartzen garenean pertsona kartatzen gauza pila bat mugitzen zaizkigu, porque los machis ya tienen 40 años. Orduan, claro, militantzian zaude erantzunik erasorik esan antzunik gabe, baina gero hor entzun behar diozu, esaten burrada guztiak eta gainera ze reprimitua dagoen eta bla bla bla. Orduan, guk egiten duguna izaten da rebisatu berdinekin. Osea, berdinen arteko desahogo espazioak bilatu, okurritzen zait, zitzaien artean proposatu kanpoko norbaitek gidatutako saioak edo horrelako gauzak, zuek ere eukitzeko espazio seguru bat nun gauza hauek landu eta nun estrategiak bilatu bakarrik ez daudela sentitzeko edo kasu horietan txurian ez beratzeko edo amorruarekin hurrengo klasea ematera ez joateko. Eta nire ustez oso importantea da zapalkuntzak ulertzea, gertatzen denaren arrazoia beti kanpoan dagoela, fokoa kanpoan jartzea, kanpoan dagoelaren ideia hori ezaztea, ume hori matxista izan daitekela, 5 urterekin, zuk esan bezala, auskalo ze familia donatzean, familiarik duen edo ez, eta bar, ez dakit nola esan, foko hori ez galdu ez, sistema baten parte garen pertsonak garela denok. Bai, era bat ados. Eta eskerrik asko ateratzagatik ere, ze nik terapiarena botako nuen, 17 urte honetan lanean, eta beti izan dugu hor terapia, igaz bide bezala ez. Privilegio hortan nola baitik gaudela, izan dugu. Nik horrekin lotuta, terapia ondo, baina ez ditzaien arteko elkarlaguntza ere bai. Eta honi lotuz, pedagogia egitearen bueltan dagoen, edo sortzen den nekea, hori zer egin horrekin ez. Eta nik uste dut, zuk aipatzen duzun nekea da, emakume izatetik
nekatuta daudela gizon edo mutilei pedagogia egitea, edo arrazalizatua dagoen dan pertsona bat, txuri bati pedagogia egitea. Orduan nik uste dut pedagogiaren bueltako dinamika horiek lekuz aldatu behar ditugula, eta hasi ardura horiek ez askotan esan dugunean gizonok hartu behar ditugu ardurak, ez? Pizkat gizonoi pedagogia egin, txuriak txuriei pedagogia egin, pizkat ardura hortik pedagogiaren pilota hori pasa, besteari dagokionari egia esan edo privilegioa bizi eta gorpuzten duen horri, ez? Zer bestela, karga emozionalaz aparte da, karga politiko bat etengabekoa, ez? Hori importantea da. Deshumanizazioa ere aipatu du lehen, orduan askotan gure buruari permititzea lan esparruan bada ere, de patinarnos, gizakia garen menean, askotan esaten dugu eske profesionalak izan bat gara, kompetente izan, zer da kompetente izatea, zer da profesionala izatea. Seguramente nahi, homilenek dituko gaitu, igual zerbitzutik, oie, eske jarrera horrean ezin da, ez? Bueno, bale, horri da, ez dakit. Baina permitu gure buruari eta kulparik ez sentitzea aur bati haserretik erantzuten diogunean gaizki. Jazta. Eta inkluso probestu dezakegu emozioak lantzeko. Ez? Gainera, kriston aukera da. Eta zentzu hortan ulertu ere bestalde aurrak eta gazteak. Ez nabil justifikatzen ari, baina garapen prozesu batean daude eta oso permeabileak dira. Ezin dutela konparatu aurrak eta gazteak, batetik eta bestetik helduak. Nik igual nire langa heldu batekiko, maila batean daukat eta aur batekiko beste batean, ez? Ulertuta ere denak garela matxistak. Ezin garela erori igual señalamendu moduko baten, ez? Nire zerbitzuan daukat el machirulo de turno, el machirulo de turno, y y aquel, y el padre, y denak gara matxiruloak, azken finean. Orduan, hori ere nahiko frustrantea izanetik, zentzu hortan, ez? Eta gauzak esan, badugu pizkat neurtu edo gure emozioa kontrolatu behintzat esan, eta asertibitatea ere hor daukagu, ez? Beti interesana bezala. Gauzak edo mezua erarazi dezakegu, eta asertibitatea askotan marabilloso da, hortako. Bueno, ez dakit.